Mintzorduak proiektuaren ardatza, esan duzun moduan, dire elkarrizketak, ezta? Zer eratako gonbidatuak, edo nortzuk izango dira gonbidatuak, zer perfil bilatzen dituzu? Nik uste dut, mintzorduetan bilatu beharko genukela interesgarriak diren edukiak. Eta zer den interesgarria anitza da, bakoitzak bere zaletasuna ditu, ez? Baina egia da, askotan, euskara lotzen dugula hizkuntzarekin edo soilik kulturarekin, eta nik uste dut euskara bizitzarekin lotzeko hizkuntza da, ez? Nik uste dut, elkarrizketa polita izango litzatekeela sukaldari bat eta arraindegi bateko langile baten artean, edo euskaltzale bat eta euskaltzain bat, adibidez, hizkuntzari buruzari gara, baina baita ere euskara ikasten ari den jendearen esperientziak ezagutu, bizipenak, kontatzeko dituzten gauzak.